Oraintxe bertan 2026ko mundiala bukatu berri da, eta gauza batzuk asko kezkatu naute. Bereziki gaur hitz egin nahi duten gaia da eh, Euskarak ez duela presentziarik eduki partiduetan, ez? Eta beraz, ni Gipuzkoan bizi naiz, ezin izan dugu ikusi partidurik euskaraz. Partido guztiak ikusi ditu gazteleraz, eta baita ere eman dituzte partiduak katalanez eta galizieraz, baina euskaraz ez da partidurik egon. Eta kezkagarriagoa dana, horrek ez du sortu inolako kexarik edo zurrunbilorik edo ez du sortu ezer ez. Eta orduan iruditzen zait badela garaia ekintzara pasatzeko, eta nahet proposatu urrengo denboraldirako, hemendik hilabete batera hasiko da, planteamendu bat. Planteamendu aspalditik daukat egia, baina jaleo handia iruditzen zait beti, eta horregatikan beti atzeratzen jo naiz. Usteet orain momentu egokia dela, arrazoi ezberdinengatik jende asko gaudelako kabreatuta azken egunetako gauza ezberdinekin, eta orduan iruditzen zait badela momentu egoki bat positiboan eraikitzeko, ez? Positiboan eta luzera begira eraikitzeko. Orduan, proposatu nahi detena da, nik deitzen diot Euskarazko tertulia nazionala, bale? Futbolari buruzko Euskarazko tertulia nazionala. Honen helburua, doblea da. Alde batetik, futbola euskaraz bizitzea eta normalizatzea futbola euskaraz bizitzea, eta bestetik ikuspegi nazionala ematea. Hau da, maila guztietako futbola hitz egitea, eta herrialde guztietako futbola hitz egitea. Honek ejekutatzerako orduan oso konplexua eman dezake, porque futbola oso gauzatotxea da, eta ez dauzkagu Euskal Herrian, ez dauzkagu estrukturak horrelako proiektu bat maila nazionalean emateko. Orduan, nik visualizatzen duten moduan, hasiko da lagunarteko zerbait bezala, interneten ematen dan lagunarteko zerbait bezala, eta hortik jungo da evoluzionatzen. Hasieratik ezin du izan absolutamente guztia, baina bai euki behar du hasieratik intentzionalidade bat, eta euki behar du hasieratik plantamentu bat, iristeko puntu batera. Momentu honetan iruditzen zait garrantzitsuna jendea biltzea dela, eta jendea euskaran lerratzea. Orduan, okurritu zaiten zerbait da minimotara juteko. Okurritu zaiten zerbait da deadline dayen inguruan saioak egitea, Europako txapelketetan saioak egitea, horrelako gauzak, ez? Baina garrantzitsua iruditzen zait proiektu honekin ez izatea talde baten proiektua. Horregatik esaten dut baita ere, eta horregatik remarkatu nahi dut ikuspegi nazionalarena. Ideia izango litzateke sortzea espazio bat, zeinean provintzien arteko pikeak baztertuko dian, eta zeinean priorizatuko dan eta balorean jarriko dan herrialde eta talde ezberdinetako jendea elkarrekin eserita hitz egiten modu normal batean egotea. Ez hori izango litzateke nire asmoa. Orduan, honetarako garrantzitsua da lehenengo erreferentzialidade txispazoak sortzea, adibidez, armailarekin nik uste lortu egula esente, dauden podcastekin nik uste jun daitekela, ez, pixka bat, futbolari buruzko edukia euskeraz bilatzen duen jendea jun daitekela
elikatzen, jun daitekela saretzen, eta jun daitekela pixka bat, ez da antolatzen, baina ez, pixka bat elkarren bueltan egoten. Eta hortik, ni jungo nintzateke klipak bilatzera. Klipak bilatzearekin esan nahi dut, eztabaidak edo jardunaldien analiziak egitea, baino egotea norbait, edo egotea pertsona batzuk zeintzuen lana izango dan klipak ateratzea eta klip horiek gero sare sozialetan jartzea, basikamente sare sozialetan ematen dan eztabaietan euskara sartzeko eta geroz eta jende gehiago sare sozialetan euskararen bila juteko. Horretaz aparte noski, espazioa ematea bai parte hartzeko, bai promozioan nola izateko. Euskaraz dauden beste ekimenei. Adibidez, Bizkai Irratiak dauka jokoan, Kirolez Kirol uste dagola Euskal Herria Irratian, dago Kirolunea, Kirolunea ez da talde espezifiko batekoa, baina Kirolunea egiten duna realekoa da, orduan, realaren begirada sartzen du. Reala 5 minututan, hori bai realekoa da. Eta segurazki egongo dira baten batzuk eskapatzen zaizkidanak orain, Suropila ez dakit esan deten, baina Suropila baitare baude proiektuak, ez? Eta orduan, nire ustez helburuak izan behar dute hori indartzea alde batetik, eta sortzea espazio, proiektu individualak indartzea eta ikustaraztea eta mapan jartzea, eta sortzea zerbait kolektiboa, talde ezberdinen inguruko berriak nahi ditunak euki ditzan. Eta adibidez selekzioaren gaia denbora guztian jarriko duna. Porque askotan egiten da, selekzioaren gaia ateratzen duzula Espainia eta Frantzia jolaste dutenean, baina gero 3 urtetan ez duzu ateratzen, ez? Naziotasuna baldin bada, tertulia honen gai garrantzitsu bat, etengabean aterako dan gai bada. Eta orduan horre ere jungo da kontzientzia lantzen eta jungo da euskal selekzioarekiko atxikimendua indartzen. Zakit, iruditzen zait bastante proiektu guaia dela, zaila dana, baino saiatu behar gala egiten. Euki behar dugula ambizio pixka bat eta saiatu behar gala ateratzen momentuko erantzunetatik eta jun behar gala sortzen, jun behar gala eraikitzera zerbait luzera begirakoa eta zerbait gauzak alda ditzakena, ez? Eta, bueno, ondo aterako da edo ez da aterako. Baino saiatu beharko gea, ez? Iruditzen zait, hor dagoela klabea.